Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongietorri bigarren kafera. Ongietorri abendua, 30 egun falta dira urtea amaitzeko. Gaur abenduak bat da. 2022 amaitzar da bai, baina gaur 1948 egingo dugu atzera. Itxi begiak eta jolas dezagun irdumenarekin. Goazen Australiara. 1948ko abenduaren batean, Somerton hondartzan, Adelaida hirian, egun berezia izan zen. Gora begira. Hondarrean etzanda, jantzi fin bat eta zapata distiratsu berriak jantzita, gizon baten gorpua agertu zen. Gizonak etzeraman identifikaziorik, eta horrela, herrialdeko krimenik ospetsuena bilakatu zen. Somertongo gizona izenarekin bataiatu zuten edabidek. Entzun. Poltsikoan, ohar kodetu bat zuela aurkitu zuten. Bular gainean zigarro batzukan piztu gabe, eta olerki liburu persiar bat bere gauzen artean. Ongailu horiek guztiek nazioarteko prentsaren arreta bereganatu zuten. Eta gerra hotzaren tentsio handiko urteak zirenez, teoria konspiratibo ugari agertzea bultzatu zuten. John Barton Cleland patologaren arabera, gizonak itxura britainiarra zuen, 40 eta 45 urte artean zituen eta egoera fisiko ezin hobean zegoen. 1 bat eta 80ko garaiera zuen, gaztaina koloreko begi argiak, ile horia eta apur bat kriseska, sorbalda zabalak, gerri estua, eta eskuak eta zazkalak eskuzko lanaren seinalerik gabe. Lehenengo ikerketen arabera, atzen eta oinen formarengatik dantzaria edo nekazaria izan zitekela ondorioztatu zuten. Ara, enekien dantzarien eta nekazarien morfologia berdina zenik? Ez da nik ere. Zurekin dantzatu nahi nuke, izkimolatzen banaiz ere, zurekin dantzatu nahi nuke. Lekukoek deklaratu zuten, azaroaren 30ko gauean, antzeko itxura zuen gizon bat ikusi zutela zutik leku berean. Bikote batek esan zuen, han etzanda zegoela iruditu zitzaiela, mozkortuta edo lo zegoela, eta erabaki zutela gehiago ez ikertzea. Gorpua hurrengo goizean aurkitu zutenean, lekukoek aurreko gauean ikusitako posizio berean zegoene. Autopsia egin zioten eta pozoin zantzuak topatu zituzten. Baina bitxiena, esan bezala, poltsikoan zuena zen. Barruan paper zati bat zegoen, tamat xut hitzekin. Testu horrek amaitua edo bukatua esan nahi du, eta Omar Khayamen Rubaiyat liburuaren azken orrialdeetan agertzen da. Kasuaren detektibetako batek poemak bizitza alik eta gehien gozatu behar dela aipatzen duela argudiatuz, gizonak pozoia bere buruaz beste egiteko asmoz hartu zuelako susmoa berretsi zuen. Liburua gainera telefono zenbaki bat eta zenbait zifraz osatutako kode moduko bat zituen, hortxe barruan idatzita. Lehena, harakatu egin zuten, eta Adelaidatik hurbil bizi zen emakume baten telefono zenbakia zela ikusi zuten. Emakumeak ukatu egin zuen gizona ezagutzea, eta kodea berriz, etzen inoiz deskubritu. Horrela, teoria nagusi bat zabaldu zuten. Hildakoak bigarren mundu gerran inteligentzia militarrean parte hartu zuela, eta etsaiek pozoitutako espioi sobietarra zela.
Adelaidako bi egunkariek, The Advertiser eta The Newsek eriotzaren berri eman zuten. Honela zioen albisteak, atzo goizean gorpu bat aurkitu zuten ustez Izzy Johnsonena, 45 urte ingurukoa, Somerton hondartzan. Jay Lyons jaunak aurkitu zuen, H. Strangway detektibea eta Jay Moss laguntzailea ikertzen ari zirela. Baina, 1948ko abenduaren 3an, hau da, urrengo egunean, A.C. Johnson kotxaua komisarira hurbildu zen, bizirik zegoela identifikatzeko. Egun berian, The News egunkariak hildako gizonaren argazki bat argitaratu zuen bere azalean, identifikaz ezaken edonori informazio eskatuz, baina 70 urtetan ez du inork identifikatu. Inork ezagutzen ez duen gizon bat. Izenik gabeko gorpua. Kode ulertezinak, sekulako misterioa bai. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me Bain, inside the pocket of your ripped jeans. Goiuri pozoindu dute oiana. Llama. Meet, you won't ever be alone. Wait for me to come home. 74 urteren ostean, aurten 2022an, misterio argitu dute. 2022ko uztailaren 26an, Abbotek iragarri zuen berak eta Colin Fitzpatrick, genealogista estatubatuarrak, Ancestry.com bezalako DNA webguneak erabili zituztela 4.000 pertsona baino gehiagoko zuhaitz genealogiko bat eraikitzeko. Melbourneko gizon bat zela ondorioztatu zuten. Carl Charles Webb, ingeniari elektrikoa eta tresna fabrikatzailea. Aurrekari penalik ez zuena. 7 hamarkadaren ostean, misterio argitu da. Ezer jakin gaben misterioa. Proiektuz betea, desioz gainezkan, denborarekin. Eta misterio argituta, abenduari hasiera eman diezaiokegu. Gaurko Lolabarri etorriko da kafe hutsa hartzera, gurekin hementxe goxo laborategian. Eta Maria Romero Laspiurrek Gabonetako azokei buruz hitz egingo digu. Horrek esan nahi du, hasi naitekeela Gabonetako kanta jartzen, ez da? Ez mesedez goiuri. Arren, mesedez. Otoi. Bale, barkatu. Abenduak bat du gaur eta osteguna da, ongitorri guztioi. Bigarren kafera naiz irratian zarete, arratsaleko 4 eta 11 dira, eta mentxe gara, zuzenean zuekin. Oianaren jertxean irakur daiteke hitz bat, baina ulerliteke beste bat. Nik horrela lehenengo bistazoan albo batetik sex ikusi dut. Baina jartzen duena sida. Eta horrek eramaten gaitu pentsatzera sexua itsasaldean edo itsasoan nahiko planona izan daitekela. Kontu hau guztia esateko oso jertxe politia darramala. Oiana Maritarenak enbe arratsaldeon! Atxaldeon! Kalefazio gainean jarri du jertxea hau berotu asmoz, baina ez da gehiegi berotu badakizu zergatik. Zergatik. Nik uste artileak ez duelako hainbeste temperatura hartzen, bere kabuz ematen du beroa. Badirudi. Goiuri ez eizarandi, arratsaldeon! Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 482 du, arratsaldeak 4 eta 13 minutu, abenduak bakarra, baina hemen 3 gara, eta abenduaren batarekin batera 4 izango gara segituan zen Maria Romero Laspiur dagoeneko gurean da. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Sartuan naiz munduan hanka bat,
Bilboko azoka gertu da eta azokarekin batera badatoz gurera hainbat eta hainbat estreineko talentua, gainezka euskal sorkuntzan eta baita euskal musikagintzan ere. Olaia Intziartek hauxe bota du, lehengo lepotikan burua, eta handik berak badaki kantutzarrau. Horreko astean B klasekoa entzun genuen, Janus Lesterren diskoaren inguruan ere gero hariko gara Jokin Pinatxorekin, ez dakit, zenbat nobedade eta zenbat kantu eder emango dizkigun aste honek azokak bultzata, baina bejonda izuela. Eta zuri ere bai, Olaia Intziarte. Me quiero morir, quiero ir al final del mundo. Sé que hay muchas cosas por descubrir. Me siento y empolvé el mundo. Solo quiero escaparme de mí. Beste egun batez, nago galdetzen. No nago beni, tasunon zauden. Nere bila daude, eta ni hemen nago. Infernuan ez handik aratago. Berak badaki, behintzat gauza batzuk. Txiki pero fuerte como Kiriku. Denbora gauzak aldatzen ditu, pero nunca cambian si no lo haces tú. Berak badaki. Zuek irizen zetorra gora ni ez, Berak badaki. Claro. Zu, Jana? Este probatuko. Ba, maite duten tarteari heldu behar diogu, eta Sex on the Sea jertxea daraman, eske, bai, sartu zait, mendik albotik ikusita. Nundik ikusten Etxene, zuzuk hori? bai. Batutan ikusi nahi deuna, ikusten deu? Bai. Lasai, ikusentzule, hemen distantzia dago jertxetik Oianaren gorputzera, inorkez. Si, ez da ikusten, zertan ari zareten. Barkatu, Maria Romero Laspiur. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuk, imaginazio pixkat eta albotik begiratuta nagolani, hor sex jartzen duela hain arraroa da? Inigo, ze pasatzen jatzen? Oso beharrean nago. Bai. Ze pasatzen jatzen? Bai. Ados. Terapia behar dut baino. Ustelakoa. Venga, Laspiur, benetan, pixka ez da? Pixka ere ez ikusten? Osa, nik emendikan ezer. Osa, ikusten dut eta gainera marrazkia bebai da dana itxasoaren pixkate zentzuarekin. Jo, baina itxasuan sexuare gauza oso polita da. Izan ziteken. No. Ados. Goiuri, zuk sex ez dut ikusten hor? Ez, eta itxasuan sexua gain baloratuta dago. Bai, dena dago gain baloratuta. Itxasuan sexua, baineran sexua, dutxan sexua, sofan Itxasuan sexua. txalupa batean. Sofan zinek esan du. Bai, nik pasa dut bizitza osoa entzuten sexu oezentrista alboratu behar genuela eta esperimentatu, eta azken hilabete hauetan korronte guztiak entzuten dituenak dira dutxan sobrebaloratuta dago, itxasuan gain baloratuta dago, sofan gain baloratuta dago, hegazkin bateko komunean egitea gain baloratuta dago. Ez dakit ez ote den nire ingurua ere museo baten egitea ditu ginen lenguan. Bai, aurrekoan berdina Uste dut nire ingurua zahartzen ari dela eta horren seinale dela gainbalorazio sentsazio hori. Nahi, ez txokolatik pika bat ino. Baina beltza hori da horrek ez du ordezkatzen. Maritorena, zein da zure maite duta? Ez que honen ondoren zesan daiteke, ez? Ez dakit. Adibidez. Ez bai, uñez ez lotuko horrekin. Bale, ados. Ez, banentorren maite dut ez batekin edo moduko batekin. Eta esan ingoet, bai. Etzai gustatzen, jendeak berea ezten ama hizkuntzarekiko daukanean olako gorrotoa ez dakititza den, baina bueno, gaur Nafarroan emanaldi bat izan dut, antzerkikoa, Berriozarren hain zuzen ere, eta, bueno, institutu horretan eredu ezberdinak daude. B eredua dute, D eredua dute, eta gero ingeleseko eredu hori Euskal Autonomia Erkidegoan ez dagoen hori. Eta ordun, emanaldi batzuk euskerazko ereduan egin ditugu, eta gero gaztelerako B eredu horretan egiten ditugunean, eta nahi gabe Anderrek eta biok, nire lankideak eta biok, gure artean euskaraz egiten dugu, gure ama hizkuntza delako. Eta hasieratik askotan esaten dugu. Sentitzen dugu, momenturen batean ateratzen bat zaigu, baino elkarri begiratu eta hizkuntza hori da ateratzen zaiguna. Ze behin gainera santziguten hori errespetu falta bat zela, baina arrazoitu genuen beraiei beste hizkuntza batzutelako eta hori esaten zietelako. Bueno, total, gaur, euskera zerbait esan eta jasten dira, bat, bi, hola, jolasten hizkuntzarekin bezala, tontua bagina bezala, ez dakit, beste hizkuntza bat entzuten duzunean,
Zergatik erreakzionatzen duten horrela gaztek, ez dut ulertzen. Nik uste dut entzungo banu beste hizkuntza bat esango nukel, pentsatuko nukela, begira, ze politia ez, beste hizkuntza bat dute, ze aberatsa, bi hitzeite dituzte. Nik ez? Baina gaizki bai, amorru ematen dit, nola hartzen duten txiste bat balitz bezala beste hizkuntza batean, edo, perdonen espainol, aizu barkatu. Bat, nera hizkuntza hau da, eta momentu batean gaina esan dut hasieran, akaso momenturen baten ateatzen bazaigu, ez hartu gaizki, nahi gabe ateratzen zaigu, gure hizkuntza hoxe delako ez, baina etzai gustatzen nola egiten dutenean, bai? Eta gaur hori bizi izan dut, eta etzai gustatu. Eta gero, gazteak hasi behar direla antzerkia ikusten, ze hori ere bai, ematen zuen pantaila baten ari ginela, parrez hasi dira etzunen inungo zentzurik, eta hor errespetua ere landu behar da, eta norbai lanean ari denean konturatu daitezela lanian daudela. Bai, erabat ados. Ze egingo diogu guztioni, pedagogiarekin jarraitu. Bai, eta jarraituko dugu, eta gustora. Bihar berritze jungo geha. Nik zurearekin lotuko dut maite dut enaukan eta piztu didazu. Asteburuan Toledon izan naiz, kontzertu bi eskaintzen, Postal Kolekzionistak proiektuarekin, eta, bada erronkatxo bat, inork ezagutuko ez duen, talde batekin joan, euskeraz abesten jartzea, Toledoko katedralaren ondoko areto oso eder batean, la divergente aretoan egon ginen, zoragarri da, eta egia esan pixkat kontrako sentsazio izan nuenik, beldur hortatik ez, aspertuko dira, ez zer ulertu gabe, euskeraz kantuan ari gara, esango dute, eta aldiz, jende ikaragarri errespetuz, oso adi, nik abestien tarteetan azalpenak ematen nizkien espainolez noski, eta gero hasi zen jolasa, ez, hitz batzuk ulertuko zen dituzten, utopia, euskeraz eta gazteleraz berdin da, eta jende hasi zen, nik hau eta beste da, oso giro polita egia da, akaso badela oso espazio pentsamendu zabalekoa, antopatu genituen euskal hainbat lema paretetan, bizitza beltzek balio dute, espainolez, baina antzeuden, eta Palestinako bandera, egia zela leku bat, baina politi izan zen hori sentizea. Eta handik egun batzutara, biegunetara aninguruan jotzen genuen, Junklerren, eta agertu ziren nere gurasoen lagunak diren batzuk, nik inituen ezagutzen, baina agertu ziren kontzertua ikustera eta ani agurtzera. Eta antxe eta galdezka zizteizkidan nahizu, azkeneko azue gurasokin onginanean, zuzinan Danubio ibaia geisten piraguarekin, eta auta beste, eta zemuz, da hor kontatzen hasi nintzaien nola, oso jende gutxi zebienan, eta nik lagun alemaniar bat egin nun, Stefan, eta hark esaten zidan, you a bus guy here in my river, ez, zu, tipo euskaldun bat hemen nere ibaiean, eta haren emazteak matizatu behar izan zuen, espainoli basko, eta iruditu izan, hain kutrea, hain zapaltzailearen gehiagotasun moral eta talaia hortatik egiten den zerbait, nik hasteko ez dut esan euskalduna izateraekin espainola naizenik. Hala sentitzen dut, baina nizun esan. Tipo alemanark nola sentitzen zuen, nola bizi zuen ere, zuk ez dakizu, ze nezesidade daukazu. Zuri denean ze jartzen duen moduko argudio hoiekin, ez, hori esateko, eta egia esan, batetik goxotasuna eta ulermen asko, ze jendeak super ondo hartu zungu ikuskeraz abestean oski, eta kiston roiona, eta oso ondo, eta bestetik anekdota txori maite ez dudan. Biak maite dut eta maite dut, eza? Goi hori ez izaran dira? Nik maite duta daukat. Zondo. Duela 2 hilabete edo, urrian izan zen, hemen hitz egin genizuen nazioarteko astronomia elkarteak deialdi bat egin zuela, exoplaneta berri batzuei izena jartzeko. Eta guk hemendik proposamena bota genuen, gure entzuleren bati izenen bat okurritze zitzaion exoplaneta berri horiei izena jartzeko, ez? Deialdia egin zutelako aurten, duela urte batzuk bezalaxe. Eta gaur ikusi dut horrela kasualidadez, eta ez dut esango pertsona hauek bigarren kafeko entzuleak direnik, baina ilusia egin dit, Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle batzuk proposamena egin dutela, eta bi exoplanetari izena jartzeko proposamen bat egin dute, eta beraiek proposatu dutena da Su eta Gar. Izena jartzea. Oso polita iruditu zait, eta oso polita iruditu zait baita, guk hemen bota genuela ea norbaiti otuko zaio zerbait, eta jendeari gure amua hartu edo, ez, agian entzuten entzun bigarren kafea, baina seguraski bai. Nik pentsatu nahi dut baiet. Entzun zutela eta esan zutela, begira ze interesgarria, venga izen bat botako dugu. Eta horixe, Su eta Gar.
Aizue, hauexek gure maite dutak, baina Maria Romero Laspiurri behintzat bere askatu behar diogu, ze badakit txintxo preste karriko zuela, eta segituan, zozketa bi dauzkagu zuekin egiteko, baina Laspiur, zein da zure gaurko maite duta? A ber, nire maite duta. Nire maite duta da, ingo asteburuan, egon nahi kanpuan, ezkaraien egon nahi justo lagun batzuekin asteburu pasa, eta maite dudala pila bat, aspaldi ikusi ez ditudan lagunekin batzea, eta asteburu polit bat pasatzea. Azkenean da pixkat energiaz betetzea, eta bueltatzea lanera astelenian txipa pixkat arlatuta edo energia politekin. Eta hori da nire maite duta, eta egia da, bai, ezkaraien egon galera, eta ezkaraien euskaldun jende asko goten dela udan, euskaldun jende asko ketxia dakala ezkaraien, eta askotan... Zaio inorri azaldu behar ezkarai toponimi euskaldunare badala. Bueno, bai, baina gaur... Gaur egun ez daitze egiten, baina... Baina, jende asko, hemengo jende asko handak etxia, ez? Eta orduan, bertara juten zaren bai, nahiko ambiente euskalduna, ikusten dela. Eta jende asko euskeraz berbait. Hitz egiten, eta, topatu ginen batekin esan zigula. Ni Logroñokoa naiz, baina ontzen Gasteizera jo nahi bizitzera, eta saiatzen hau euskeraz ikasten, ez dakiz zer, eta, saiatzen dire, eta golan hitz batzuk hasi jakun esaten, polita dela, ez dakit. Ilusioa izen jakela beraieri hori, euskaldun ambiente hori bai, eta igartzen zala. Bizozketa bixi-bixi, zuekin elkar banatzeko gaur osteguna, aste amaitzen da, bihar jakingo duzue, goizean zein den Bilboko bertsolari txapelketan nagusiko azken final erdikorako txartel bi horiek jasoko dituena. Baina oraindik garaiza duete zuen mezua botatzeko, eta mezu hortan zer bota, eta bota behar duzuena da, bertso honen amaiera. Egunez egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna, soldatak baino haundiagoa, dugu erantzun kizuna. Azirrimarekin, Gubiontzako matematikak krudelak dira laguna, 10 minutu gela bakoitza, ta 10 euro. Hortxe duzue, bertso honen amaiera asmatu behar duzue, esango nuke 2017ko txapleketako bertsoa dela, baina, eta miren artitxeren bertsoa, ezta? Aizue, bota zuen mezua WhatsAppez, 6 lau telefonora, edota 6-8-8-7-2-5-4 naiz irratiaren, eta bigarren kafearen WhatsAppak, bertari idatzi, gure streaming bitartez ere zuzenean, baina oraintxe egin behar duzue zerbait, asmatzeko intentzioz bintzat, eta beste zozketa bat ere badaukagu zuekin elkar banatzeko. Kontatu dizuegu astean zehar, Julio Villarren Petrel liburua euskeratu duela, Ibon Gaztainazpik, Albaola Itsasfaktoria eta Zumardia elkartearen arteko elkarlanean, eta guk bi ale ditugula. Julio Villarrek egindako ilustrazio batekin, hementxe gure estudioan egin zion, ark sinatu, Ibon Gaztainazpik sinatu, liburu ederra Donostiar nabigatzaileak duela ia 50 urte, 45 urte pasazituen, igaro zituen munduari bueltaka, antxe lurmutur eta itsasoan barrena, arriskutsu eta ziraragarri gerta zitezkeen hainbat lekuetara heldu nahian, eta hori zirraraz, emozioz, poetikaz jantzi zuen liburu dagoeneko mitikoa den batekin, Petrelekin. Oraintxe, Petrel euskeraz irakurtzeko aukera daukazue, liburutegietan badaia da, Durangoko azokan erikusiko duzue, baina guk bi ale dauzkagu, eta zuek ale hoien zozketan parte hartzeko, bi ale ingo dugu zozketa, esan behar diguzue zein den zuen bizitzako abentura. Egin duzuena, edo egiteke duzuena, egin nahiko zenuketena. Atzo kontatu ziguten, nire bizitzako abentura da, lanik egin gabe bizitzea. Hori abentura bada. Gauzak argi, ez dakite abentura erresa den, akaso munduari buelta matea belauntzi batean marinel izan gabe, Julio Villarrek egin zuen bezala, erresagoa da, nordaki. Baina, tira, animatu, idatzi gure Instagramen, baita gure WhatsApp edo Telegramean, 6-8-8-7-2-5-4 telefonora, eta guk liburu hau oparituko dizuegu, zuetako bioi, itsasoari begira jartzaitezen. Jartzaitezen.
Goiuri, ingo du estribilloa elkarrekin? Zuzara. Venga! Itxasoari begira, pasako ditu milaka, Arratsaldeko 4:00 18 segundu besterik ez, eta guk martxa hartu behar dugu gaurko saio honetan. Maria Romero Laspiurrek berarekin dakartza bi gonbidatu, eta haiekin igaroko dugu arratsaldeko 5:00 bidean, urrengo, 30 minutuetako tarte hau. Itxasoari begira, pasako ditut milaka. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Oiana, badakizu ze gertatzen den hemen abenduaren batarekin, ez da? Gabonak urbiago daudela? Jendea zen dara emozionatzen, Goiuri ja gabonetako Jendea kantu. Goiuri zen, ez? Goiuri gabonetako kantuan egiko jarri. Maria Romero Laspiurri ja hasi da pentsatzen ze oparituko dugun gabon hauetan. Ze presioa, ez denbora guztin leku guztitatik. Targiak piztuko dira berela. Bi erantzun dauzkagu zuentzat, Goiuri, gabonetako kanturik ez, Durangoko azoka eta gero arte. Ez? Ez. Atuan asa. Baina hori noiz erabaki dugu. Lehen, oraintxe Oiana eta biok, bi gehi bat, bi ken bat gehiago gara. Zai gustatzen. Eta opari dagokionez, Maria Romero Laspiur, oso ondo, hasi gaitezke opariak erosten, soilik, hemengo erosten badugu. Ui, mikro erikiko izan. Bueno, bai. Saiatu behar gara bertakoa erosten, ez? Ez, hau horrela da. Hori da. Saiatu eta zele, etxe. Hori da, saiatu behar gara hemengoa erosten. Nahi balin badugu, hemengoa kontzerbau eta gure tendak eta gure kaleak eta gure dana jarraitzea betiko moduan eta polita, ez? Polita eta laia izatea kalea. Nik bertako oparitzen dut lemari beraz, helduko diogu Julio Villarrek bere belauntziaren lemari heltzen zien bezalaxe. Hori da. Lema honekin jagoiaz urteak, edara matzagu honekin urteak. Ez da, 3. urtea natorrela pixkat nik bertakoa oparitzen duten gai honekin. Baina egia da, konturatu gabe, oinarteia kriston berua aukidogula eta ematen txabala esan alduko negua inoiz, eta errepente abendu batak. Oso ondo, Maria, nik Grinch hauekin ezin dut gehiago. Abenduak batak, gabonak bueltan, eta egia da, gero azkenengo orduan, mundu guztia azkenengo orduan egoten dela, oparia bilatzen. Eta igual hobetu dela, zerbait lehenagotikan erostea eta pixka gogoz, azkenengo momentuan edo zer gauza erostia baino. Egin behar duzue lagun ezkutua, lagunekin? Egiten duzue? Hori izan behar entzuen. Zuek gabonetan zelan egiten duzue? Etxian opariak, ala lagunen artean lagun ezkutua, edo zelan? Nik familian bakarrik, gurasoak anaiaren emaztea, eta bostok egiten dugu lagun ezkutua. Lagun ezkutua. Gero, aurrei oraindik aurroxea mardi delako, nera nahien bizemei, opariak pixka bestelare. Baina guk bestela lagunen artean ez dugu egiten. Inigo, jatzu gustatzen ezer, gabonak. Ni gabonak. Desagertuko nintzateke. Gabonak desagerraziko nintuzke, baina nola ezin dudan, ni desagertuko nintzateke. Baina hain grintxez izatearren, egiten dudana da, ospinduta pasa 3 aste horiek, baina aguantatu eta besarka. 3 aste? Urriaren 15etik zaude eta ospinduta. Noiz aldatu genuen ordua. Horren bueltan. Orduztik. Hori. Baina gero abenduak 6 iristen da, urtarriak 6 barkatu da, pentsatu dut, jazta. Hau den atzean geratu da, eta hasi da aguna pixkanaka luzatzen. Inauterietan pentsatzen, eta listo. Zuek lagun izkutua egiten duzue? Bai, guk kuadriako egiten dugu lagun izkutua. Lehen urtean ez genuen egin, ez dakit, COVID-ak horretan ere eragina izan zuen, ez dagoa zentzu askorik, baina ez genuen egin, baina uste dut aurrekoetan urtero egin dugula. Eta batzuetan beti saiatzen gara, ez dakit, desberdintzen, ez? Urte batzuetan izaten da opari serioa eta opari txorra da, urte batean izan zen opari serioa eta opari sexuala,
horrelakoak egiten ditugu, aurten berandu gabiltz, ez dugu zer erabaki, baina erabaki dugu egingo dugula Lagun Ezkutua, baina ez ditugu paperak banatu, ez dugu ez egin. Bueno, igual inbia dugu ja, Bai. oingo aste buruan, azoka da gago Tolosan. Vale. Eta igual aprobitza igual dozue. Perfecto, vale. Ez? Diet. Azkenen gortuan ez ibiltzeko. Bai, kuadria entzuten ari zarete? Noiz da, aste burontan ez urrenan. Urrengoan. Bai. Urrengoan. Ba, guk nik aipatu ingoet, nik Lagun Ezkuturik ez dugu iten etxean gu gutxi gea, eta arrun ezin da Lagun Ezkuturik egin, guk detaiak iten ditugu, beti antzekoa izaten da, baina bueno. Baina guk euskaltegian, klaseekin nik talde batzuetan egiten dut, Lagun Ezkutu moduko bat, baina ezin da oparia erosi sentitzen dut, azokakoengatik, baina etxetik ekarri behar du ikasle bakoitzak edo pertsona bakoitzak opari bat, eta ordun joku baten bidez, gero norbaitek, denok eramango dugu etxera zerbait. Eta ordun oso politxe izaten da. Zerbait ezberdina da, ez da kontsumitze hori bultzatzen, zen ikuste dut oparienak ere batzuetan baduela, zergatik orain egin behar da, ez, erosketa hori, nik uste dut urtea osoan zehar izan barko litzatekela, eta hori guztia. Baina guk horregatik iten dugu euskaltegian horrela. Horregatik da garrantzitsua erostea iraunkorra dena, eta erostea bertan egindakoa dena, ze horrek inpaktu zuzena du gure ekonomian eta guregan. Eta gainera, uste dut gara aipatu behar ditugun proiektuek badutela oiana zuk euskaltegikoekin egiten duzunetik zerbait. Eta gero nik onartzen dut, nik erosten dudana gero guraso eta bar eta inguruan, nik azoketan erosten dut ez dut bestelako dendetan eta erosten. Ba, azoka horietan, edo gara aipatu behar ditugun proiektuetan, bada hortik zerbait, zure ikasleetatik zerbait, ze noski eurei ordaindu egin martzaile beraien lana, baina badago emoziotik, magiatik, norberak sortutakotik, esperientzia horietatik ere, eta bideo horietatik proposatu behar ditugu gaur hainbat azoka edo proposamen opari horiek erosteko, edo opari horiek erosi gabe ere, zuek zuen buruari opari bat egiteko. Hori da. Bakoitza beran kapritxua erosteko. Ni azoka hauetako batera joan nintzen, eta niretzat erosi nuen. Nik askotan gehien bat niretzako erosten dut. Bai. Nik iaz joan nintzen horrelako batera, eta zera, lepoko minezatera nintzen, dena gustatu ditzaidan, dena erosi. Alkarrekin, ez? Bai, hortan, nik niretzat, eta bai. Bale, isilduko gea, bai. Ze Goiuri? Ez, elkarrekin jumar genula, eta juntzinatela eta etzen edatela bixatu. Hori ez zan nola izan. Barkatu Goiuri, kalabazak emantzen izkigun. Ez da, nerrolek. Kalabazak emantzen izkigun. Bai. Eta gero azkenean bakoitza bere kontu juntzen, eta topatu genuen. Oiana lagun batzukin zegoen gaina. Lengu zinakin, bai. Bai, kasualidatez elkartu zinatenan, bai. Maria Romero Laspirnatzean ditugun bi lamina hoiek, hortxe, egun hartan. Erosi genitu. Bai. Eta gauza gehiago. Hor gainean dagoen dituntzia, eta beti kontatzen dugu historia hau, eta entzuleak esango du, bai ez, badakigula. Aurtengoa. 7 urte pasako dituzue kontatzen behin joan zinetela, ez aurten ere joan berko dugu. Bai, hori da. Noiz eta nora? Bueno, a ber, oingo gabonetan bai, azoka pila bat egongo dira, hasiko dira ja, asteburu hontatikan, abendu guztian zehar, ez, agoten dira ja azokak, baina gaur gatoz berba itxera, azoka berezi bat buruz, eta gainera Tolosan dana, oingo urtean. Beraz, Goiuri eta Bioi oso eskura geratzen zaigu. Bai, nomada gaitun azoka da hau, dinagu taldeak antolatzen duen azoka bat, eta azoka hau juten da herriz-herri aldatzen pixkat, nomada da, ez, dale, juten da aldatzen herriz, eta noiz benka egiten da bat, ez? Eta gabonetakoa, normalean egiten da bai, hiri edo herri baten, eta aurten Tolosan egingo da. Gainera hemen gauzela berba hitzen Tolosan, Tolosan. Dana Tolosan geratzen da aurten. Eta hori, eta importantia da jakitia bai, bertan parte hartzen duten guztiak direla emakumeak eta bertako sortzaileak, eta egongo direla diseinatzaile pila bat. Aurten inoiz baino gehiago, nik uste dut, ez? Leire etorri da, eule proiektuko Leire etorri da gurekin bertara pixkat azokari buruz hitz egitera, eta hori, pila bat direla aurten, ez? Bai, guztira, ez da, 52 bat edo sortzaile izango gara, bajan bat eta beste bat apuntatuta azkenen orduan, baina bai, hortik 50 sortzaile inguru izango gara, bai. Osak, gero eta gehiago hasten, goiaz. Eta hori, izango da urrengo asteburuan, 11ko asteburu hontan, Tolosan, izango dira larunbat eta igandean, eta diseinatzaile batzuk egongo dira larunbatean, beste batzuk igandean, da beste batzuk bietan, ez?
Bueno, zu eule proiektukoa zara, konta pixka zure proiektua zein da, bai ulertzeko, ze proiektu eratako proiektuak egongo dira zen, ez? Bertan azokan, topatu halko ditugu. Bueno, eule proiektua da, ama eta laba baten artean sortzen den proiektu bat, eta azkenan lantzen dugu kakorratza eta makramea. Orduan beti esaten dugu, ari artean dantzan gabiltzan bi emakume garela, eta bakoitza disiplinakin eta beti ere alik eta zuntz naturalenak eta erabiliz, sortzen ditugu hainbat gauza. Jantziak alde batetik, jertxe, txaketa, bufanda, tokilla eta bar, eta beste alde batetik poltsak eta bestelako apaingarriak baita. Eta zelan sortu zen duten proiektua, zelan okurridu jatzuen, ez? Osa, ama eta zure artean sortzia... Hasieran eule sortu zen amantzako, azkenen ama kakorratza pila bat iden da, azkenan beretzat kakorratza itea modu bat, ez dakit deskargatzeko edo denbora pasatzeko, ez dakit zer dan, baina egiten zuen kakorratza pila bat, ez? Eta orduan lan pila bat betatzen zian etxen, eta esan duen, hau, atera behar dugu etxetik kanpora, osea, jendeari eskaini lan hau, askotan nahiztak guk eukiten dugun, igual, gure amona, gure ama, o norbait inguruan lan zoragarri hau egiten dozkuzena, jende askok ez dauko aukera hori, ez? Orduan zaten nuen, aukera bada, kanporatera, eta jendei eskaintzea hau. Orduan hasi izan pixka proiektuakin, eta gero ni batu nintzen pixka enbidiakin, lehendik baita sormenan proiektu txiki batetik baita bideratua egon nintzen, utzi nun tarte baten, baina gero enbidiakin ezin nun aurrea junta, orduan ama izan nien, biok batu behar gara eta biok sortu behar dugu zerbait. Osondo, bai, superpolitxa proiektu hori, azkenean da pixka tradizioa ez, pixkat kanpora ateratzea, eta beste erakustea, eskotan, igual edo zein denetan ez dugu topatzen horrelako etxean egindako zerbait, ez, holan artisaua, eta material, zaindutako materialekin, eta abar. Eta, bueno, eta gero, dakazue Dinagu proiektua, ez, zuek, bueno, zu eta Carmel etorria dela bebai, esaretek Dinagu proiektuaren parte. Dinagu proiektuak antolatzen ditu azoka guzti hauek, eta, bueno, beste gauza batzuk gero hitz egingo duguna bebai, eta zelan sortu zen duten bebai hori Dinagu proiektua, zelan batu zineten den artean, eta ze gaitxik? Bueno, Dinagu proiektua berez sortu zen gaur eguneko Dinagu baino lehen hau. Eta sortu zen, sarri hartzen Carmeleta nio hainik ez ginen parte, baina azkenean batu zian emakume sortzaile batzuk nolabait indarrak batzeko proiektu bat moduan, ez? Gizarteak sortzaileak bideratzen gaitu pixkat lan individual batera edo bide individual batera eta gainera kompetentziaz betetako bide batera, ez? Hau gehiago da ni baino, ni gehiago naiz baino, hori da gizarteak bultzatu nahi dagoen eredua. Eta justu, emakume hauek esaten zuten ezke guk justu kontrakoa nahi dugu, ez? Taldean uste dugu indarrak batuta bide asko erraza egiten dela eta gainera alduntze bat edo aizpatasun horretatik, ez? Nolabait bidea askoz ederragoa dela uste zutelako. Eta orduan hasi zian elkartzen normalean azoketan ikusten ditugun posto individual horiek bihurtu zuten beraien postu kolektibo bat moduan. Sortzaile bakar baten lanak aurkitu beharren, aurkitza zeon, lau sortzaileen lanak postu txiki baten. Eta orduan sortu zen, hola, Dinaguren hasi txiki hori. Eta gero, pandemia tarteko eta hola pixa frenoa sartu zitzaion Dinagu horri, baina aldi berean beste emakume batzu, Carmeletan tarten baita, eta baita Maider eta pixkat ikusi genuen beharrak guk baita horren hori bilatzeko edo. Eta orduan juntatu ginen Dinaguko hasitxo horrekin, eta guk deitzen diogun Dinagu 2.0 hori sortu zen, bai. Eta zuek gero hortikan bilatzen dituzue beste diseinatzaile batzuk edo beste emakume batzuk, ez? Zuen moduan sortzen dutenak azoka hauek egiteko. Zelan topatzen dituzue edo, zelan bilatzen duzue, ez? Zelan ze kriteriokin edo? Bai, guk hasieran, guk bilatzen duguna Dinagukin eta nomada gaitun azoka honekin da, aipatu daun hori, ez? Danok biltzea, izpatasunetik eta alduntze horretatik, denok batzea eta batera bide bat itea, batera nomada bihurtzea eta azokaz azoka batera elkartzea. Eta hasiera baten azoka, lehenengo azokak izan zianak, pixka gonbidapen bidez bilatu genuen, gure inguruko sortzailea gonbidatzen taula, baina gaur egun Dinagu pixka honditzen da bien eginen, aurre inskripzio fase bat irekitzen dugu gure azoketan parte hartzeko, orduan, emakumea eta sortzailea den pertsona orok apuntatzea dauka gure azoketan, eta gero normalean beti lekuak muga jartzen duenez, aukeraketa bat inbar izaten dugu, baina hori izaten da bidea bai.
Izu aipatu duzu azoka hau Tolosan izango dela? Ez duzu aipatu, non? Non, hori, bai. Tolosako Zerkauzian. Hori da. Bueno, Tolosa noituta dagoen edo norrentzat, zerkausia da merkatua egiten den guneetatik, akaso ederrena, bertako ekoizleak, barazkiak, gazta, arrautzak eta beste produkturen bat ere saltzen egoten direna, ibai ondoan, hori ibaiaren ondoan geratzen den hori, duela ja 15 bat urte berritua, eta hola kolore txurize jantzi zutena, eta bertan egongo zarete larun batean eta igandean, larun batean azokarekin topo egingo duzuen, goran beran nola moldatzen zarete? Bai, guk azkenean leku batea joten ganen, nahi dugu bertakoa baita indartu eta respetatu, orduan, eta batez ekoizle txikiak dien, eta nekazari txikiak dien einean, euren lana baita nahi dugu horre egotea, orduan, erabaki genuen larun bateko azoka arratsaldez izatea. Hau da, goizean eukitzea jendeak aukera, nekazariei edo, ekoizle txiki horiei, bereien produktua, jateko produktua hauek erosteko, eta arratsaldean eukiteko aukera, beste sormen batetik, erosial izateko. Orduan larun bate izango da, txaldea, eta igandea goiza. Orduan pixkat ezberdina bi egunetan. Bidean aritu zarete Azpeitian, Donostian, Gernikan, Saran, orain Tolosan, ez dakit hurrengo geltokiare zein izango den badakizuen, baina batez ere nola aukeratzen dituzuen geltoki horiek. Bueno, pixkat, aztega pentsatzen Euskal Herriko herri bat, euki dezakena aterpe bat, ze azkenen normalen Euskal Herria maki zer pasatzen dan, eta euriakin azokak nahiko ez duintasun hortatik juten die. Orduan beti bilatzen dugu duintasun hori azoketan, eta nahi dugu pixkat aterpe bat eukitzea azoka antolatu alizateko, ez? Orduan bilatzen dugu pixkat hori Euskal Herrikoa, aterpea, eta hortik saltxiatzen eta aukeratzen juten gara pixkat. Vino tinto y conversación, sincronizando. Hori, anima osaitzie urrengo larun bat eta igandian Tolosara etortzen, eta ez baldin bazarete, ezin alba dozu, etorri edo hori dan alakoa, bebai dauzela bertan gure herrietan, desente merkatu eta artisau dendak, baita opariak topatzeko. Eta adibidez, bebai, dinagu proiektuarekin bat, nik bertakoa oparitzen dut turra bebai indozu, ez? Eta horrek pixkat batzen ditu artisauak edo bertako diseinatzaile txikiek dituzten dendak, ez? Karmelekin, ontzen Karmele kuleko, Karmele etorri da bai elkarrizketara. Karmele salsamendik hartu ditu, ja bizpairu kafe, bigarren kafean, Etorri da, bai. Arratsaldean Karmele. Hirugarren nadala, ez? Urbildu mikrori zugana beldurri gabe, eta... Hore bai, arratsaldean. Nik uste lehenengoa izan zala, lehenengoa nahi gogoratzen, lehenengoa izan zala hashtagekin eta ziginean. Hori da, izan zala, baina dela 3 urte. Hori da, pandemian gegoazenian. Bai, egin genunen nomada gaitun virtuala egin genula, orduntxe sortu genuen Dilagu 2.0, eta orduan jendeak aukera izan zezan opariak egiteko eta bertako erosteko, Instagrametikan kontuari buelta bat eman genion, eta egin genuna zen proiektu ezberdinak horra aurkeztu, eta jendeak aukera izan zezan, bai internetetik erosteko, eta eskaerak egiteko sortzaile ezberdinak. Hori da, azkenean, ez eguazen ez azokak edo, pixka goazen ez pixka encerrauta moduan, azkenean konfinamentu garaia zan, sare sozialak erabiltzeko, trampoli modua sortu zen hashtag bat, zala? Nik bertakoa aparitzen dut, nik bertakoa erosten dut. Eta aurreko urtea lehenengo aldiz intzen duten tur bat moduan, ez? Hori da, azkenean jende asko galdetzen zigun dendetara joan nahi zuela bertako erosiz, eta azoketan ezin bazun erosi nora joatzeko aukera, ez? Eta orduan sortzaile askok pausu bat gehiago eman dute, eta beraien atelierra edo beraien tailerra ireki dute, eta askok denda, beste sortzaile batzuekin batera. Orduan, ideia hona iruditu zitzaigun, jendeak komertzio lokala sustatzeko eta komertzio txikiari indar hori emateko, turrantzeko bat egitea, oraingoz Gipuzkoa mailan, herri ezberdinetan zedenda aurkitu zitzazken, bertako produktu erosi nahi bazuten, edo bertako sortzaile emakumeak asuntan, ezagutzeko aukera eukitzeko. Eta alaxe sortu zen. Eta igarri zenuten buelta edo jendea juten zen ikusten zabalako sare sozialetan. Hori da, egin genuen mapatxo bat, Gipuzkoako mapatxo bat puntu ezberdinekin,
eta proiektu bakoitza aurkeztuz, Bilabonan orduan bi aizpeak ireki zuten denda berria, Donostin Posidonia, nik ere orduntxe ireki berri nuen eta orduan hori zatu genuen. Eta, pixkanaka, denda ezberdinak ezagutzen, jendeak ere, bida, Hernanin ez nekin bazegola dendatxo bat, eta honi esker ezagutu dut, eta horrela, pixkanaka, turrantzeko bat, nomada gaitu azoketara joango diren bezala, komertzio lokal txikiak ezagutzeko aukera izan dut. Claro, gehienak parte hartzen dute gero merkatuetan, baita. Orduan, danadakatean komunian ez direla emakumeak, ez? Eta gehienak sortzen dutela beraien produktua, eta gero, saltzen dutela beste batzuen produktua ere, baina beraien produktu propioa dakatela dendean, ez? Hori da, azkenen egin dutena da, pausu bat gehiago eman, eta beraien denda ireki, edo tailerra, edo atelierra, eta hortaz aparte, beste sortzaileak ere bertan dituzte. Orduan, antzekoa, danak animatzen dizuegu, ez baldin badakazute denbora juteko Tolosara, aprobetxa gualdoz bela, eta turro honetan, herri guztietatik parte, edo gertuen geratzen jatzuen era, gerturatzea. Dinagu proiektuaren Instagramean agertuko da, ez, informazio guztia? Bai, orain hori, kontu aparte bat sortu dugu, nik bertakoa oparitzen dut Instagram kontua, eta perfil horretan igoko ditugu ze dendan mota dauden Gipuzkoa mailan. Azkenean hori, azokaz aparte, jendeak dendak ezagutu nahi baditu edo, Bilabonera bagoaz, bidao dago, edo... Eta bertan informazio guztia aurkitzeko. Hori da. Eta zuk, Kule Estudioa bebai, Hernanin... Lasarden, markatu. Lasarten dakazu, eta zelan sortu zen, zelan okurridu jatzun bebai, zure marka propioa zekasun, eta zabaldu zenun... Hori da, azkenean sortzaileak hasten gea azoketan lanean, ez? Eta sortzaile ezberdinak ezagutzen ditugu, eta nik argi neukan pandemiaren ostean etxetik lanen nuela egin nahi, eta espazioan nahi nuela nire tailerra bertan eukitzeko, eta orduan pentsatu nuen, beste sortzailei ere, gonbidapena matea edo aukera matea, nire dendan saldu alizateko. Eta holaxe sortu zen. Eta gaur egun, geroz eta sortzaile gehiago daude bertan, eta, hasi gara ikastaroak ematen, sortzaile bakoitzak egiten duen hori erakusteko, eta ez izateko kontsumitzeko produktu bat, baizik eta esperientzia bat sortzea, eta gabonen helburua ere aurtengoa hori izango da. Joan ikastarora, egin produktu bat, sortzaile baten laguntzaz, eta egingo dezu zuke egindako zerbait oparituko duzu. Claro, eta holan bebai ulertzen duzu zer zauzen erosten, eta zelan dagoen horren atzetik, ez? Zelan egiten dan, eta zelako maitasuna eskaintzen dan, eta zelako lana dan produktu hori. Oso polita. Eta, holan ez dakit, zuek, hemen soziala, ze esango, holan opari bat egiteko, zer okurritzen jatzuen edo zer esango gure entzulei ideiaren baten bateko? Nik fitxatu dut gauza bat. Bai? Bai. Zara hemen deskontu bonoaren eskian edo zer? Ez, baina nire nintzen eta hemen entzulei erakusten Instagram kontua eta ikusi dut Tolosan zein ibiliko den eta nola io bat txiki berri bat daukadan eta ikusi dut Baby Mundua izeneko marka bat daola, nik Baby Munduako arropa edo osagarritxo txikiren bat erosiko dut, Tolosako azokan. Beraz, ondo da, nik ere baditu lagun pare bat orintxe Baby Mundura etorri direnak, eta akaso aukerona izan daiteke. Goiurik fitxatu du, baina zuek, Armele Leire, ze proposatuko zenukete? Nik egia esan, ez dakit gauza konkretu bat aukeratzen, Pizka danetik antopatu aldago, ez? Bai, eta noma gaitun azoka guretzat baita izaten niela, kasi postu guztietan erostu dugu zerbait. Eta nik neuk asmoa daukon nire gaunetako pari guztiak noma gaitun azoka erosteko. Topatu aldogulako familia guztiantzako opariak, ez? Azkenan bilatzen duguna, horten gainera indar gehiago mandiguna da, ilustratzaileak daude, bitxigileak daude, moda egiten duten marka berriak ere etorriko dira, umeentzako jostailuak eta arropa egiten dutenak ere, pixka bat denetatik eta familia osoarentzako aukera pila. Primeran. Apuntiekin jumiako gara. Háblame si quieres que te diga que todo está mal. Horrela erosi nuen nik ez daukat potota turutetarako kamiseta eta ez da gizu zenbat losintxa jaso dutzen ditudan jazten dudan bakoitzean.
Badakizue aukera izan ezkero hurbildu abenduaren 10-11 Tolosara, bertan zerkausian izango dira eta larunbat arratsaldean eta igande goizean dinagu taldeak antolatutako nomadak gaitun azoka ibiltariarekin eta hortik aurrera kontatu dizkizuegu gauza asko, proiektu asko, sare sozialetan, dinagu kolektiboaren sare sozialetan edota bestela nik bertako oparitzen dut profil berrian ere, bertan segituan saretuko zarete, aipatu ditugun hainbat eta hainbat proiektu eta benetan merezi duten magiaz, amodioz eta pasioz egindako hainbat eta hainbat produktu. Zuen ganatzeko eta nik bertako oparitzen dut traola horrekin eta traola horren atzean dagoen filosofiarekin bat egiteko. Maria Romero Laspiur, agurtu egingo zaituztegu? Bai, urrengora arte. Bi aste barru gauz, ia gabonetan. Vale, orduan Grinch total jaia gara. Leire eta Carmele, 2.000 esker gurera horbiltzeagatik eta zain zaitzatela ondo Tolosan azokantzea, Aio. No supiste ver, no supiste hablar conmigo. Arratsaldeko 5:00 5 minutu besterik ez dira falta eta guk kantu ederronekin egingo ditugu minutu horiek. Willis Drummonden Bidasoa kantuarekin bagoaz, arratsaldeko 5:00 bertan izango dugu eta aukera estudio zentralekin azken ordukoaren berri izateko. Gelditu hor, segituan Janus Lesterreko Jokin Pinatxorekin arituko baigara telefonoz ere, ondoren asteburuko agendari errepaso egin barko diogo Jana Maritoren agenberekin, hain zuzen ere, arte eszeniko idagokionez dagoen guzti aztertzeko, eta horren ostean, Koldo Olabarri izango dugu gurean, kafe hutsa hartzen, aktore bilbotarra hementxe izango dugu gurekin, bigarren kafearen estudioan.
Minutu bat arratsaldeko 5:00 segituan azken orduaren bila joango gara. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Segundo arratsaleko 5 izateko eta puntualtasun osoz bagoaz Naiz irratiaren estudio zentraletara, antxe da gure lankide Egoi Belategi azken orduaren berri ekarteko. Egoi Belategi, segundutxo bat, eta orain bai, arratsaldeon. Baita zoi ere. Arratsaldeko tenore honetan bi kontu nabarmentzeko entzule lehenik eta behin albiste garrantzitsuak Gipuzkoako auzitegiak erabaki duelako ofizioz berrikustea sexu delituengatiko epaiak baldin eta kondena handiagoa edo astunagoa bada, bai bakarrik da baietz legearen bidez ezarritako gehienezko zigorra baino. Erabaki hori ez dator bat magistratuak Bizkaian ala Nafarroan duten jarrerarekin, esango dugu Bizkaian kasuz kasu, aztertuko dituztela delitu horiek eta Nafarroan berriz Espainiako fiskaltzarekin lerratu dira eta ez dituzte ofizioz horiek berrikusiko. Gipuzkoan erabaki hau ostegun honetan hartu du Gipuzkoako lurralde auzitegiko zigor sekzioetako magistratuen batzordeak. Bileraren aktan epaiek adierazi dute sexu askatasunaren berme integralari buruzko lege organikoak tipo penalen konfigurazio berri bat finkatzen duela eta horrek ez duela xedapen iragankor espezifikorik eta horrek ziurgabetasuna sortzen duela ere arau penalaren interpretazioan. Hauxe dugu azken ordukoa arratsaldeko 6 honetan sakontzeko moduan izango gara informazioaren ariaren 3. edizioan. Beste albistea arlo sozioekonomikotik Nafarroako 25 eta 64 urte bitarteko langileen ehuneko 50,3 egoera prekarioan bizi delako LAB sindikatuko Iparregoa fundazioak gaur ezagutzera eman duen ikusmira 12 izeneko txostenaren arabera. Nafarroako langile klasearen bizi eta lan baldintzak aztertu ditu ikerketa honek. LAB sindikatuko ordezkari Manuel Carrerak nabarmendu du ez datozela bat berriki Nafarroako gobernuak lurraldearen egoera sozioekonomikoaren inguruan egindako valorazio baikorrarekin. 40 urte igaro ondoren eliten mitoak eta txibite lehendakariak esaten dutenaren kontrara foro hobekuntzaren balantze defizitarioa egiten dugu. Nafarroan 2 langiletik bat egoera prekarioan bizi da. Eta euren salaketa hori zenbakitan ere jarri du Carrerak. Hau da, 178.000 nafar langabezian, egoera inaktiboan edo 1.400 euro baino gutxiagoko soldata kobratzen dut. Gainera, Carrerak nabarmendu duenez, jarduerarik gabeko egoeran dauden 57.000 eta 400 pertsonen artean, 57.000 dira etxeko lanetan aritzen direnak, gehienak emakumeak inolako aitorpen sozial edo ekonomikorik gabe. Agur esango dugu, aipatuz sektore feminizatu bat eta Nafarroan bertan izan ere Nafarroako erresidentzietan greba deitu dute sindikatuek, datorren hilabeterako berehala esango dizuegu eguna zehazki, izan ere ordenagailua blokeatuta genuen, berreskuratu dugu eta esan bezala, ELA, UGT eta LAB sindikatuek 5 greba egun deitu dituzte urtarrilaren 16 20 Nafarroako adinekoen egoitzen sektorean. Geroxeo ere, albiste honetan sakonduko dugu. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu ditugula, esango dugu baita ere errepideak lasai ditugula. Beraz, honen bestez, konexioa izultzen diogu bigarren kafeari eta esan bezala 6 bueltan izango gara, albiste gehiagorekin Naiz irratian. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi lankideari, arratsaleko 5 eta 3 minutu bagoaz aurrera hemen bigarren kafean atzo gertatu zen gai bati heltzeko.
Ez dugu diska osorik entzuteko astirik izan, ez da atzo Janus Lesterren aurkezpen kontzertu zoragarri horrek utzitako ajea gainditzeko aukera ere, ze izan zen kolosala, izan zen mundiala, eta izan zen aspaldiko lagun asko, musikari, kazetari, saltxero eta bestelakoak ikusteko aukera paregabea, Donostiako Tabakaleran, Kutxa Klubaren aretoan eskenitako kontzertu berezi hartan, jende askok egin genuen topo, bertan zen Iker Gurrutxaga lankidea, bertan ziren esaterako, ez dakit, hainbat musikari, nikan ikusi nuen Peki, han ikusi nuen Estitxu Pinatxo, alabe arrezan zegoen noski, han ikusi nituen, ez dakit, Lidia Insausti, Lide Hernando, hori da Arima Sol eta Lier taldeko abeslariak, Noa Iguren, Noa Heli Drinkerseko abeslaria, Sara Zurza, antxe, ez dakit, jende mordoa. Hainbat kazetari, bideogileak, Ander Merino ere handik zebilen, Izaro antzegoen, Aitor abizen konposatua galduko, Etxebarria Zarraga bertsolari ere bertan zegoen, niretzat Aitor betita, oin abizen erekin dantza dalgator. Ez dakit, jende mordoa izan zen han, Eneko Jaben teknikan, Iban Zubeldi argitan, antxe zen Julen Kaminos bera ere, soinu asistentzian, aretoko teknikari modura eta jende mordoa. Arkaitzkan obera ere eraman genuen kontzertua ikustera, baina dendena ez dizuegu kontatuko, ze dendena kontatzeko eta atzo bizitakoa kontatzeko telefonaren bestaldean dugu. Batzuentzat Janus Lester dagoeneko badena, baina izena badu Janus Lesterren atzean Jokin Pinatxo taldeko abeslari eta arimak. Jokin, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon, mi esker, arratsaldeon. Zuk ajea pasal duzu, guk bintzatu oraindik badaukagu pixka bat, baina zuk emozionala potoloa izango duzu. Bai, nik oraindik adrenalina topera, kriston emozioa, eta oraindik eta iruditzen egunez aldatu dugula, oraindik hogei batean. Bueno, ez gaitzala loak harrapatu, ez dakit zuk bezperan lo egiteko aukera ondirik etzenuen izan, hori txibatu didate, baina ez dakit atzotik gaurrera zertxo bai lo egiteko aukerarik izan duzun, edo emozio gainezka izan duzun kontzertu osteko ezin lo hori. Bezperan kostazitzaidan, eta biranik normalean lo lasai egiten dutala, kostazitzaidan, eta atzo justo kontragoa. Kriston adrenalinak iritsi nintzen etxera, eta etzan bezain pronto, izko gelditu nintzen, egun luzia izan zen, eta egerran, zakizuz egun ginduten lo. Posten gara, Aizu, kontzertu berezia, senide, lagun, eta esan dut ez, musika munduko, kazetaritza eta Daviden munduko hainbat lagunek inguratuta, set berezia abiatu zenuten, zuk soilik akustik hartuta hor mikrorik eta zer gabea besten, ondoren oholtza nagusian banda osorik, ondoren ezustean harrapatu gintuen bionboen atzean txoko batetik agertu ziren bigarren set akustiko moduko bat egiten, burua utzi zenuten atzoko kontzertua berezi izan zedin eta lortu zenuten. Intentzia zen pixkat hori ez, publikoari sorpresa bat bestaren atzetik aurkeztea, eta baita ere kontzertu zirkular gisako zerbait egitea, zu komentatu duzun bezala ez, lehenik eta ben gordinik, gero formato elektrikoan, akustikoan, gero berriro elektrikoan, eta gero berriro gordinik zuen artean abesten bukatzeko, hori zen pixkat intentzioa, ate birakari bat balitz bezala bihurtzea gure kontzertua, eta egia zen super gustora gelditu ginen emaitzakin, eta nik uste dut jendeari gustatzen zaiala. Garazi Esnaola izan zuen bide lagun teklatuetan, Javi Etxarri gitarran, Julen Suarez trompetan, Andoni Arriola tromboian, Matxin Arbelaitz baterian, eta Ane Bastida basuan, ez da gitin utzi dudan horre denak. Hortxe denak. Talde latza, gaueko 12etan argitaratu zen disko honen aurkezpen kontzertu hori egiteko, egin zenuten abiatu da, diskoa saretan da, ez dakit horre lotara joan aurretik bintzat baiestatu ote zenuen, bai hemen dago, saretan dago, plataforma digitaletan dago, ze beldurroiek ere izaten dira, baina tira hori gaindituta, bira hasten da, ikusi du gainera Olaia Intziarterekin bidean izango duzula bira oso ederra, eta Nafarroa Power Euskal Herritik barren ebiliko zaretela. Bai, atzo zukerran bezala, 12etan hortzen nengoen mobiari lotua ikusteko
den ongi ate izen zen, bakizu, kanpanadatan bezala, horte pantaiari begira, eta ikusi nuenekan ja dena ongitze gola, baina keston zaitu hartu nun, eta bai, orain bai, diska aurkeztera, aipatu duzun bezala, Olaia Inziarte bezalako artista, eta gainera lagun batekin izango dugu aukera, kontzertutxo batzuk emateko, elkarrekin egingo dugun jira txiki batean, gero ere, imaginatzen dut bai berak eta baita guk ere, baitugula gure kontzertu propioak, bine, gizu, bide baten hasiera guretza, eta baita beretzat ere, eta lehenengo kontzertu hauek, elkarlanean egitea, matizu lasaitasun punto bat ere, gizulako zure urduritasunak, eta gogoak eta dena konpartituko duzula, zu bezala dago mesten horbaitekin, orduan alderdi hortatik, superkonten. Zeona, aizu, ez izugu minutu gehiagorik lapurtuko, badakigu egun intensoak izaten ari direla, Durangoko azokan elkar ikusiko dugu, bertan zuek zuzenan ikusteko aukera ere izango da, okerrez panaiz igandean bertan Jokin izango da zuen kontzertu, ezta? Hori da, han izango dugu estandean, musika zuzenaren estandean izango dugu diska azoka guztian zehar, nahi duenak eskuratu alizateko, eta igandean 8:20 gutxitan, ia azkenak, izango gara azoka isteko, han zuzenan jotzen. Jokin, kontatuko izugu sekretu bat, bigarren kafea Durangoko azokan izango da egunero, bertan arratsaldeko 4:00 6:00, baina igandeko saioa arratsaldean izan beharrean goizera pasa dugu, eguerdiko 12:00 ordu 2:00 tartean egingo dugu, dena jaso eta zuen kontzerturako libre eta lasai egoteko, eta bertan izango gara ziur kontzertu zoragarri hori gozatzen. Orain esandakoa agurtu egingo zaituku, baina kontatu behar dugu, Maitasuna Tabu entzun dugu, eta asko gainera aspalditik, dapekin ere dantzan jarri gaituzue. Atzoko kontzertuan Goiuriri ies asko gustatu zitzaion eta horregatik abiatu dugu horrekin tarte hau, baina zu agurtzeko eta horrengo minutuak egiteko diskontatik 3 kantu horiek ez diren bat eskatuko dizugu, zuretzat zergatik den berezia kontatuz eta kantuaren inguruan zertxo bait kontatuz. Bale, nik uste aukeratuko dudala udazken egunura, izan zela atzo kontzertua irekitzeko bakarrik jonuen abesti hori, Osabari idatzen nion duela urte bat joan zelako, eta niretzat kristona besti berezia da. Gogun itun diska ateratzeko baita ere besti hau bizkot nigandik irten den hau jende guztiari zabalteko, orduan ongiru izan bazaizue, honekin jango gara. Jokin Pinatxo, udazken egunura entzuten agurtuko zaitugu, Durangon ikusiko dugu elkar, eta abenduaren 21 itzordua dugu hemen bigarren kafean, gure elkarrezketa akustikoetan diskotzarrau ondo aztertu eta zuzenean zuek ere entzuteko. Hori da, gogoz bateko ja. Zaindu eta besarkada handi bat? Besarkada bat. Aio. Yo andar golpean, yo andar allá, yo andar paquean, yo andar badar niña arranesiña Zontzean ta begiak isten udazken egunura datorkit bapatean begietan entzuten dut zure espainek isiltzen dutena oiuri gordinena inoiz baino zenago isilune edatxu honetan begietan entzuten dut zure espainek isiltzen dutena oiuri gordinena inoiz baino zenago isilune
lost town. Oregongo da, oh, allá maian dinun alboan. Arratsaleko 5 eta 15 minutu izango ditugu segituan Janus Lesterren udazken egunura entzun dugu. Bagoaz aurrera, arte eszenikoen agendaren berri izateko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Oiana Maritoren agenbe ondo? Bai, arki, zure bai? Bai, bastante. Bai. Ze tokatzen noin? Agenda... Egia da, Nia bete datorrazte Txen burontan. boligrafoa. Bai, hartu. Papera? Osondo, prest? Batekin etzai zuritxiko, uste. Bi alde dauzkate. Letra txiki indezeket. Vale, bai, txikia. Nik azterketetan ja, kabitzetzanean bukaeran hola, hasi nintzen, kurbak egiten, eta pixkanaka ematen zuen horrek zea, ez dakite dekadentziaren mundua, eta gero eta esaldi motzagoak azken punturaino. Baina hortxe dana, ez? Baren ere beharko ez. Bai, irakasle gorroto ninduten. Orokorrean ikasleuna nintzen eta ondo, hor mamia egon ziteken, baina zuzentzeko nahiko azterketa nazkagarriak ziren. Bai, ez da oso atxina izaten. Ez, badakizuzuk ondo, ez da? Bai, oso ondo, bai. Ba, papera eta boligrafoa prest dauzkagula, gure horrengo gonbidatuak kafeare badu berarekin, lierren katilu zoragarri horretan gainera, egunen batean itzuli barko diogu Inigo Etxarririz, berea da, baina igual dagoeneko gureare bada, ja. Ba, nik uste. Hemen eronsugeak daude diskoarekin batera egin zuten mertxaneko produktu hori, eta gure agendari heldu behar diogu. Bihar ostirala abenduak 2, gauza mordoa daude eta Euskal Herri guztien barrena gozatzeko, ja. Bai, asteburu honetan ikuste dut larumatean Euskararen nazioarteko eguna izanik, ba, gehiago programatzen dela, olakoetan, ez? Askotan hemen gonbidatuek hori izaten dute, data konkretu hauetan zergatik eta ez urte osoan zehar, ba, uste dut asteburu hori, hoietako badela. Alderrai, ikusgai izango dugu, bat, bihar ostirala, Sopelako Kurtzio kulturetxean, atxaldeko 8 eta larun batean, berriz Astigarragan bazuten emanaldia, baina badirudi bertan geratu dela. Beraz, Astigarragara hurbildu nahi zutene, bada ezpada, begira dezatela, ea oraindik emanaldia emango den, edo ez. Lubaki lainotxua, ikuskizuna hau Basauriko sozial antzokian izango dugu, ostiralean atxaldeko 8. Kaxilda, bukatzen ez den sua. Arrigorriagako Lombo aretoan izango dira, arratsaldeko 6:30 eta kaso lan honi buruz hainbeste hitz egin ez dugunez, aipamen txikitxo bat. Kaxilda Ernaez Bargas, emakume iraultzaile euskaldunak guda zibilean eta bere bizitza osoan zehar ideia libertarion eta bizimodu natural baten alde borrokatu zuen. Eta antzezlan honen bidez, bide hori edo ezagutuko dugu. Hondamendia, beraien birarekin jarraitzen dute eta zarautzen izango dira ostiralean modelo aretoan atxaldeko 8 eta larun batean berriz Gernika Lumoko Lizeoko antzokian ordu berean 8. Kutsidazu Bidea Isabel. Maxa irabazi zuten eta musikala ikusteko aukera izango dugu Zaiako zine antzokian 8 eta larun batean berriz Altsasun Iortia kulturgonean 7:30. Nekatutak jarraitzen du Antxonek eta agurainen izango da ostiralean eta igandean berriz Berriatuan. Aldarri bat bertsoz, lan hau ikusteko aukera izango dugu, ordutegi berezia du ostiralean Donostiako Euskal Herriko Unibertsitateko Santa Maria zentroan izango da eguerdiko 12:30, beraz ordutegi hau akaso jendearentza zailxiago, baina ziur aski ikasle asko hurbil daitezkela eta oso interesgarria izan daiteke ikaslentzat lana, eta bestela igandean ere berri zen ikus dezakegu arratsaldeko 7. Altsasukoak badabiltza jarraitzen dute beraien lan honekin eta Andoainen izango dira ostiralean arratsaldeko 7 eta igandean berriz Balmasedako Klareta antzokian 7:30. Gazteleraz ere izan dute aste honetan zehar, baina guk euskaraz eskaintzen dituztena bakarrik aipatuko ditugu. Patata minak, Asparrenako Araian 7 ostiralean,
larun batean Gasteizko Andramari Zuriren plazan 6:30 eta igandean Gaubeako frontoian 12:00 beraz egunero lan hau ikusteko aukera. Patataminak arabar biran barrena dabiltza. Bai, hoixe. Eta esnatu naiz Andoni Mutiloarekin Alkizako kulturretxean izango da 7:00. Eta horrez gain lagun beltza asko honen aipamen bat uste dut egin dugula eta Donostiako antzoki zaharrean izango dira bai gaur eta bai bihar 7:30 beraz hor ere antzezlan hau ikusteko aukera. Eta dantza pixka bat ere badago ostiralean. Raíces estreinaldi bada lan hau eta Iruñako Gaiarren estreinatuko da. Atena erakundeak sortutako pieza bada, bertakoa, eta desgaitasun intelektuala duten pertsonen garapen osoa bilatzen du elkarte honek. Eta lan honetan kultura, jendea eta paisaiaren inguruan arituko dira eta horretarako disiplina ezberdinak nastuko dituzte. Eta Tolosan baduzue bihar antzezlana edo dantza ikuskizuna atxaldeko 8:00 Love Ladies on Fight izango dugu. Ladies on fire. Beti, bai. Hori sugeritzen dit. Bai, ez da izarrati baina. Lehenengo aldiz erantzen unean, zangen izun... Ez. Bueno, zue. Zuek ere errepikatzen dituzu gauzak. Bai, asko. Nik onartzen ditut hemen, Uepa! Será este cielo, será este mar, será, que aquí se baila, la. Ostiralatzean utzi dugu, baina larun baterako proposamenak ere baditugu. Adibidez, Hernaniko Biterin album eskeniko dute hoiana, dagoeneko bide bat egin duen lana gainera. Bai, eta oso lan divertigarria gainera, ez? Eta nik uste gazteekin oso ondo konektatzen duena dela. Beraz, danak gonbidatuak. Gazteekin, gure garaikoekin horre oroitzapenak eta atzera iraganera egiten duzu. Eta... bat ere gustatzen hoiana? Bai, barkatu, jarraitu ingo dut. Bai, Lugaritzen, Donostian, 7:30 larun batean. Winona eta Grace. Bai, hau gogoratzen duzue, bi aktore parranda baten ostean zuzendari baten etxean esnatzen direnak, eta hor, zer gertatu da, zer ez da gertatu, eta horren inguruan pixka bat. Goazeneko bira hasiko da, goazen jarraitzaileak direnentzat, edo akaso seme alabak dituzten horientzat, Azpeitin hasiko dute bira hau, larun batean atxaleko 5:00 eta 7:00 izango dute. Ondoren ez ditugu dituzten emanaldi guztiak aipatuko, bestela erotu ingo ginateke, asko dituztelako. Eta gainera askotan agortuak egoten direlako. Estok ero desentxufatuta. Munitibarreko udalaretoan izango dira 6:00 larun batean, eta igandean Andoaingo Basteron. Honek zesan nahi du, formato akustikoan MTV Unplugged bezala? Bai. Mikrofonorik gabe? Nik uste dut musikaririk gabe eta joaten direla. Bale, ados. Baina ikusi genuenez iraupena antzezlanarena berdina da, baina pentsatzen du Patxo eta Mikel bakarrik daudela, eta beraiek egiten dutela, bai, okerrezpanago, Desentxufatuta. Ados, beraz, Munitibarreko udalaretoan izango dira, eta igandean Andoainen Basteron. Hori da. Intxaurra lana, Iruritako gizarte bilgunean izango da larun batean, eta igandean Markina Xemeingo frontoian. Barrexerkakoak noiz bai lortzen dugun ona ekartzea. Larrabetzun izango dira larun batean, arratsaldeko 7:30, eta Ordizin berriz Herriantzokian 7:00, horreagatik Iragan hurbilera lana. Eta dantza pixkat aipatzeko, El Hermoso Misterio que nos une, Jesus Rubio Gamiok egindako, dantza ikuskizuna da, hau Bilboko La Fundizionen egongo da ikusgai bai ostiralean, eta bai larun batean, arratsaldeko 7:00, eta estreinaldia da. Jesus Rubio Gamioren konpainiak sari asko jaso izan ditu, eta bera lan honengatik 2022ko Maxetan dantzari honenaren sarirako hautagaia, edo finalista izan zen. Beraz, segurazki bera ikustea bakarrik, ikuste utxori zoragarri izan daiteke. Eta lan honetan, mugimendua gorputzetik hasten dela ikusiko dugu, baina gero pixkanaka burura edo hausnarketa edo pentsamendu horretara nola joaten den. Aukeran dantza konpainiaren urrengo geltokia lana, Eskoriatzako plazan eskainiko dute arratsaleko 7:00 larun batean, eta kasu honetan bizitza bidaia gisa ulertzen dute, edo maletarekin zer gertatu daitekeen. Eta hotzikara, Berdini dantza taldearen ikuskizuna, Victoria Eugenian, urtero, abenduaren 3 eskaintzen dute Victoria Eugenian Berdini dantza taldekoek beraien urteko ikuskizuna, eta 7:00 aurten ere egingo dute. Kasu honetan ikusentzunezkoa ere badute, eta ikusentzunezko honetatik, emozioetara iritsi nahi dute, eta azkenean ikusleoaren artean hotzikara sentiarazi, izenburuak dion bezalaxe.
Larun bateko proposamenak hauek, baina iganderako baditugu gutxi batzuk ere, bisi-bisi kontatuko dizkizuenak, esaterako urretxuko Labeaga aretoan arratsaldeko 5 tartalo izango dugu, eta mitologiatik abiatuta, kaso urnitako saroben ikusiko duguna beste giro mitologiko batzuetara, ze Antigone edo ezetzaren beharra, arratsaldeko 7 izango da, eta hor ere, bilan badauzkagu, oso bestelakoak esan barra daukagu, tartalo eta Antigoneren lotura egin dut nik gogoa mandidarako, baina ez dagoat ez ikusirik bat beste. Tartalo de familia ikuskizuna litzateke, eta Antigone edo ezetzaren beharra helduentzat, hau izan zen Donostia saria jaso zuena, Horman Foster konpainiarena, orain beraien ikuskizun berriarekin daude, joan den astean errentenen izan ziren, baina honekin ere, oraindik badituzte eta ikusi ez dugunontza, aukera izan daiteke oraindik ere ikuslan hau ikustekoa. Eta beste lan bat, zuaitzak landatzen zituen gizona, Sopelako kultzio kulturgunean izango dena, atxaldeko 6. Eta dantza pixka bat, Giselle, Donostiako kursalen, ballet eta ezaguna den historio hau atxaldeko 6, eta aitzindariak berriz Durangoia berotzen hasiko da, Durangoko San Agustinen kulturgunean atxaldeko 7, eta kasu honetan berdintasunaren aldeko borrokan lan egin zuten emakume guztiei edo emakume aitzindari hoiei eskainitako ikuskizuna. Arratsaldeko 5:25, amaitu dugu agenda, eta honek esan nahi du, Oianak kafe hutsa gurekin hartuko duen gonbidatua, aurkezteko ordua iritsi dela. Keep calm and bigarren kafea. For a song to mean a thing, please forget about yourself. Please forget about the healing and the pain, and let the song may ever find a place. Koldo Olabarri, Bilbo, aktorea. Koldok betidanik izan du argi bere bizitzan pertsonaiekin jolastu eta lan egin nahi zuela. Txikitatik izan du gustuko historiak kontatzea, besteen azaletan sartzea eta emozioak azaleratzea. Historiak kontatzea baino, batez ere, aske eta bera izaten baimentzen ziolako zuen gogoko. Try to picture your smile on the frame, but don't try to tame it. He won't belong to you. For so 9 urterekin ikusitako Titanic pelikulak piztu omen zuen bere barnean aktore izateko grina. Orduan konturatu baitzen, Rose eta Jack gorpuzten zituzten Kate eta Leonardok egiten zutena ofizio bat zela. Ofizio benetan interesgarria, eta antzesteaz bizi zitekeela. But a song can save a life. Adin horrekin eman zuen izena antzerki eskoletan. 16 urterekin, eskola profesionalago batera aldatu zen, eta batxillergoko azken urtea estatu batuetan betetzen ari zenean ere, bertako formakuntza artistiko guztietan parte hartu zuen. Halaber, lan profesionaletan hasi ondoren ere, Madrilera joan zen arte dramatikoa ikastera, eta 2015 urtean amaitu zituen bertako ikasketak. The song you're missing, you'll be back. There's a song to bring you back. Bere lehen lan profesionala, 2 telesail ospetsuan egin zuen 19 urterekin, 2012 urtean. Eta ordutik, hainbat telesail, pelikula, antzezlan eta film laburretan aritu da. Telebistan, honakoetan ikusi ahal izan dugu besteak beste. Goenkale, La línea invisible, Altsasu, Eskamak kentzen, El ministerio del tiempo, Intimidad, Bienvenidos a Lolita, eta abar. Aipatu bezala, zineman ere lan askotan aritu da. Bere lan ezagunenetako bat, Penélope Cruz eta Antonio Banderasekin batera egindako, Gaston Duprat eta Mariano Con argentinar zuzendarien, Competencia Oficial pelikula da. Horrez gain, El aspirante, Juan Gautierrena, El doble más 15, Mikel Ruedarena, Cuando dejes de quererme, Igor Legarretarena, pelikuletan ere parte hartu du. Film labur askotan ere ikusi ahal izan dugu. Aitor Gametxoren Berak balekin, edo Paco Ruizen 3 veces esaterako. Antzerki gintzan ere etzaio lanik falta izan.
asko baitira parte hartu duen konpainiak. Teatro Espainol, Arriaga Antzokia, Pabellon 6, Tantxaka, Guglu. Horrela azkenaldian obra askotan ikusi ahal izan dugu antzokietan. Txitxinabo kabareten, Marik Iskurreta hiru hartzaken, Obabakoaken, Izoztutako haizea bezalan, Komedia sin titulon, Erresuman, eta azkenaldian, Sagastitarretan. Vols venir a la meua... Gaur bere ibilbidean zehar egindako hainbat lani buruz lasai hitz egiteko aukera izango dugu. Betidanik hain gustuko izan duen aktore izatearen magia ere berarekin ezagutuz. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Koldo Labarri. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Arratsaldeon, Koldo. Bueno, nik lehenengo galdera egingo dizut naiz eta erantzuna dagoeneko agerikoa baden, baina beti galdetzen dizuegu, ostegunetako gonbidatuei ea kafezaleak zareten bai ala ez, eta Koldok dagoeneko, Koldo ari da dagoeneko gozatzen, gure hili kafe, kasuntan, amerikano eskatu du, eta hortxe dauka berikatu joan, beraz erantzuna da baietz ez da, Koldo? Bai, banaiz kafezalea, bai. Bai, normalean kafea esne vegetalarekin hartzen dut, ez dut, veganoa naiz, beraz behi esneaz dut hartzen, eta esne vegetalaz dagonean amerikanoa hartzen dut. Eta gaur, olo esnerik ezkenuen? Ez dut ikusi behintzat. Ez daukagu. Izaten dugu, baina gaur ez daukagu. Bai. Bukatu da. Baina izaten dugu olo esnea bida. Tots els braços i serem 4, serem 5 i els nostres... Venga, parentesi txiki bat entrevistarekin jarraitu horretik. Ni soinu jolea naiz, beste instrumentu batzuk ere jotzen ditut, baina nire dengo instrumentu akordoia da. Eta askotan ibiltzen ez goiurirekin, akordoi bat gaizki sartzen denean abesti batean, nahiko itxusi geratzen dela, eta aldiz ondo sartzen denean, ze ondo geratzen den. Eta kantu honek badu akordoi bat horratzean oso ondo jarritakoa, eta hori ari nintzaien esaten. Sí, serem 20, serem 40. Hori esan da, Oiana konbidatu azurea da. Bueno, Koldo, eskerrik asko, hemen gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei, eta eselako intro polita eta ze ondo kontatua. Eskerrik asko. Bueno, hasiko gara hasiera horretatik. Nik esan dut, txikitatik oso gustuko zenuela antzerkia, eta uste dut zure irakasleek ere, zaletasun hori ikusten zutela. Baina ez dakit nondiz etorkizun edo nola gogoratzen dituzu txikitako garaiaiek, mozorrotu egiten zinen asko, jolasten edo nola gogoratzen duzu? Nik uste baiet, nik ustez nuelan askorik enkajatzen nire ikastolako mundu horretan, danazalako futbola eta kirola, eta nik ez nuen hor nire lekua aurkitzen, eta nire familiako munduan ez da, orduan niretzat mozorroa nire ama eta emakumen arropak ziren, hasiera batean. Claro, mutientzat hori izalako mozorratzea, ez? Hori izalako normaltzat hartzen. Eta, horraz izan niretzako, antzerkiarekin zerikusia zuen zerbait, loturaz zeukan zerbait, hor aurkitu nuen lotura bat, ez? Eta niretzat horrek berezi egiten ninduen edo horre ez dakit, diferente sentitzen nintzen eta ikusten nuen beste norbait izan nintekela, nigatik urrundu nintekela, eta gero deskubritu nuen bebai antzerki eskolak existitzen zirela, eta zuk esan duzun bezala Titanic ikusi nuen, deskubritu nuen DVD horretan bazegoela making of partea, orduan hori ikusi nuen nola garbatu zen pelikula, eta danak gezurra sala. Claro, pelikulan hil egiten dira, baina benetan ez dira hiltzen, orduan, claro, nik hori egin nahi dut. Jolasten dute hil egiten direla, baina ez dira hil egiten, orduan, posible da, ez? Eta gainera dirua erabazten dira, orduan, nik hori egin nahi dut, eta horraz izan pizkat
Eta hori esan omen zenion irakasleari edo 9 urterekin uste dut lehen eskoletara joan zinela, eta nik Leonardo izan nahi dut, ez? Edo, bai, hori nire ama kontatzen du, yo quiero ser como Leonardo DiCaprio. Bueno, etorri, ikusiko dugu nola iristen zaren, baina has zaitezke. Eta gogoratzen duzu lehen antzeslan hori txikitan egin zenuen, uste dut kazetari baten papera egin zenuen? Bai, eta gainera nire aitak kasetaritza ikasen zuen, gero kiroldenda bat dauka, ez du horretan jarraitu, baina bai, gogoratzen dut gainera oso urduri jarri nintzela, niretzako zelako superimportantea, eta txurian gelditu nintzen, eta niretak esan zidan, kasetariek pinganillo bat daukate, orduan zuk improvisatu dezakezu, eta esan, pinganillotik esaten didat, eta asmatu, ez? Eta berak hori esan zidan, eta hor, improvisaketa gertu zan, bebai, ez? Berak hori, gogoratzen dut, berak hori esan zidala, eta... Ze politia hor lotura ere aitarekin, ez da? Edo, bai, kuriosoa. Bai. Eta gero, beste antzerki eskola batzuetan egon zara, gero arte dramatikoa ere Madrilen ikasi zenuen, baina 19 urterekin zure lan profesionala iritsi zen 2 eta 1 telesaietik. Karo, zu okerrezpanago 82koa zara, eta 80ean atera omentzan lehen 2 eta 1, edo urte haietan, zuk hori etzen nuen ezagutuko. Ez. 2 eta 1 ez nuen ezagutu, baina nik Elena Irure eta Jose Ramon Soiz ezagutu nituen Martin telesaietik, nik haiek ezagutzen dituen, hori, Euskal Telebistatik. Orduan, karo, niretzako haiek ziren, nire aktore referenteak, ez? Bai, eta ze izan zen esperientzia hori, beraiekin 2 eta 1 egotea telesaio horretan, zer emantzizun horrek? Niretzako izan zen pasada bat, izan zalako gainera nik egin un castinga goiz batean, eta arratzalde horretan baiesko eman zidaten. Ez da ohikoena izango, Ez da ohikoa, keba, orduan izan zandana oso harin, eta izan zan masterclass bat, izan zalako bai 2 hilabeteko grabaketa bat, izan zan oso harina dana, eta nik uste dut ez nintzala oso konstientea. Bez, orduan, asko ikasi nuen, bebai telebista eta bebai hori sitkoma, esan da dezakegu sitkom tipoa dala, ez? Zela. Orain telesaiak bestera batera grabatzen dira, baina momentu horretan horrela ziren, orduan dena oso harin grabatzen zan, orduan, izan zan masterclass handi bat. Asko ikasi nuen, ez nuen komedia egin, haiek osonak dira komedia egiten, eta orduan bebai asko ikasi behar izan nun, barreari eusten, Claro, niri grazia handia egiten zidaten. Haiek gogoratzen dut gainera grabatzen estena bat, sartu zitzen barre gure handia, Elena Iruretarekin imaginatu. Eta gogoratzen dut, egon zala momentu bat, Elenak botaziala bronka bat, en plan de, nahikoa da, ez nuelako gelditu, eta, izan zen solagarria. Ze esperientzia polita, bai. Ziur. Gaur pixka bat, batez ere sakonduko dugu zure arte eszenikoekiko edo, antzerkiarekin duzun harreman horri buruz, ze lan askotan egon zara oso lan ezberdinetan, ez? Azken urteetan oso lan koral eta potentetan, ere, adibidez, Arria Gantzokiarekin, eta lehenengo hasiko naiz adibidez, Komedia sin titulo obrarekin. Obra hau, pixka bat jakin dezan, Zentro Dramatiko Nazionalarekin egindakoa da, Marta Pazos zuzendaria, eta pixka bat zu kontatzen nahi dut, Lorkak amaitu gabe utzi zituen lan hoiek hartzen ditu, ez da Lorkarekin izan duzun lehen harremana, zuk dagoeneko 2019an egin baitzenuen obra bat, Luis Pascalekin, ez? Sueño de la vida. Claro, eta Komedia sin titulo da, Aha, hoixe. Claro, eske kontua da, oso kuriosa da, ze obra hau ofizialki 3 aldiz egin da. Luis Pascualek berritan egin zuen, Komedia sin titulo, 89an, gero 2019an berriro. Kontua da, kontatzen zuten, Lorkak obra honi deituko ziola El sueño de la vida. Claro, obra hau bukatu gabe zegoen, Lorca erail zutelako. Orduan, obra honi jarri zioten Komedia sin titulo, porque en aquel entonces antzeslanei komediak deitzen zioten, ez? Eta orduan Luis Pascualekin egin nuen El sueño de la vida, eta Alberto Conejerok eman zion obra honi bukaera Lorkak eman ote liokeen bukaera hori, ez? Margarita Ziergu zala aktoresa bat oso Lorkaren laguna,
kontatzen zuen, Lorkak kontatzen zion bukaera hori, ez? Orduan, nik Lluís Pascualekin egin nuen 2019an El sueño de la vida, eta pasan urtean egin nuen Marta Pazosekin, komedia sin titulo. Beste, guztiz estilo ezberdin bateko komedia sin titulo bat. Aha. Eta nolako esperientzia izan zen, bigarren hau? Komedia sin titulo Marta Pazosekin egin zenuen hau. Hau izan zen oso katartikoa. Gainera, eske Marta Pazos da, eretzako orain estatu mailan, antzerki mailan dagon zuzendaririk interesgarrienetariko bat, niretzako. Ze berak entzeguak berak sortze dituen prozesuak sortze ditu entzegutan. Berak eramaten du pizkat eskema prestatua, baina berak muntaiak sortze ditu prozesuan. Hau da, berak eramaten du pizkat sortu nahi duen ideia, baina gero dana sortzen du aktorekin edo musikariekin edo obran eukiko dituen aktorekin edo, pertsonekin, ez? Orduan izan zen, kreazio prozesu bat, superinteresgarria, guk sortu genituen pila bat gauza, gero hor egongo zirenak, orduan, klaro, Lorkak idatzi zituen 16 horri, 17 horri. Orduan, hasi ginen 17 horri hoiekin, eta gero guk sortu genituen bakoitzari etortzen zizkigun gauzak, Lorkak idatzi zituen, edo Lorkak inspiratzen zigunaren arira edo, eta Martak esaten zuen, ez? Lorka hil zutenetik, hor hitzak bukatzen dira, Lorkaren hitzak bukatzen zina, orduan hartuko ditugu bere hitzak eta mugimendura eraman. Eta orduan eraman genituen mugimendura. Eta orduan berak egin nahi zuen, nola esan katarsi bat, ez? Bere zurrak lurretik atera, eta bere hitz horiek irudietara eraman, eta orduan eramaten genituen berak horrietan idatzitako irudi pila bat irudietara eraman, eta ez dakit, izan zen oso katartikoa, lortu zen bai oso gauza berezi bat, juntzalako pila bat jende gazte pila bat superunkituta, ez dakit, izan zen oso gauza berezi bat, ez genulako hori espero, eta izan zen, ez dakit, oso kuriosoa. Eta hainbeste gazte joatea izan zen, agian gaztei zuzendutako programazio batean sartu zelako, edo ez bestela erakarri egin zituen lan honek gazteak antzokietara? Bagia da izan zela, elenko guztiak ginean, 30 urte gutxiagoko gazteak sortutako elenkoa. Baina, egia da, justo Centro Dramático Nazionalak egite ditu urtero gazteek sortutako elenkoko obrak ezberdinak. Baina, egiten ari dira apostu oso handia, gazteak antzerkira hurbiltzeko. Eta hori nabaritzen da bai haien proposamenetan, ez? Naiz eta gazteak estenatokitan egon, proposamenetan ere nabaritzen da. Ze ondo hori, ez? Eta ez hori bakarrik, baizik eta gero erantzuna egotea horbe bai, ez? Eta nigoratze dut joatea gero tabernara zerbait hartzera, pasatu zan denbora, obra bukatu zanetik, eta ikusten batean gazte bat negarrez, eta pasatu zen igual ordu bat bukatu zanetik, eta tipoa emozionatu da, esaten eske, hau ez inoiz gertatu, eta gainera ni aktorea naiz, eta askotan noa antzerkia ikustera, baina eske gertatu zaidana obra honekin da, eta horrelako pila bat anekdota, eta hori jende gaztean, ez dakit, zederra. Bai, oso kuriosoa, bai. Gainera obra honeko kerrezpanago iritzi oso desberdinak sortu zituen, ezta? Eta gainera irakurri dizut zuri noizbait esan duzula, interesantea dela horrelako lanak egiten ditugunean, ez bakarrik gauza honak sortzea, baita gaitzespena edo ukazioak, edo jendearen zea hori sortzea ere, hori interesgarria iruditzen zaizu. Total, bai. Gero gertatzen zen bai, igual, jende helduagoa joaten zela antzerkia ikusta, igual jende bastakit beste estilo igual klasikoagoa gustoko zuen jendea, ez? Eta igual ateratzen zala esaten,
pues esto no es Lorca. Claro, buenismar. Ez? Eta esaten, como, bueno, baina zer da Lorca, ez? Edo hori adibidez, Obabakoak egin genuenean, gertatzen zan be bai. Ez? Jendeak zeukala Obabakoak novelari buruz, bueno, bere ideia montatua bere buruan, ez? Igual aspaldi irakurri zuelako, edo, eta Kalistok sortutako Obabakoak ez hitzaiola gustatu. Eta esaten zuela, niretzako hau ez da Obabakoak. Eta, klaro, hor, niretzako hori oso kuriosoa da, eta superinteresgarria da, eta niretzako hori da arteak sortzen duen gauzarik interesgarriena, ez? Sortzen diren ikuspuntu ezberdinak, eta bueno, hor sortu daitezkeen konversazio ezberdinak, ze horretarako egiten dugu artea, ez? Ez dakit ikuspuntu ezberdinak mai gainean jartzeko, eta bueno, hor bidai ezberdinak, bidaiatzeko pertsona ezberdinen artean, ez? Bestela, zelako aspergarria. Begira, Kalisto aipatu duzu, baina aurretik uste dut galderaren bat badaukagula hortik, ez da, Inigo? Bai, kontua da, hemen astetik astera zuen arteko galderak lotzen ditugula, eta joan den astean gurean izan genuen Amaia Garate estenografoa, eta ark utzi du galdera bat zuretzat, eta galderak hauxe dio, oso galdera interesgarria da. Kaixo, Koldo, hemen doan nire galdera zuretat. Bueno, nik beti pentsatu izan dut interesgarria izango litzateken antzeslan batzuetako edo obra batzuetako pertsonai aldatuko bagenieke generoa. Hau da, imaginatu, Hamlet emakumea izango balitz eta Ofelia gizonezkoa izango balitz, ze interesgarria izango zen istorio berdina kontatzeko izango genuken modua. Desberdina izango litzatekela ziurrenik. Orduan honekin lotuta doa zure galdera. Aukeratu beharko bazenu, emakumezko personaia bat hori interpretatzeko, zein izango litzateke. Izan daiteke personaje historiko bat, edo gaur egungo politikari bat, edo salbameko tertuliana bat. Ordua, galdera, ea ez edo okurritzen zaizun. Venga, gero arte, agur. Ez da galdera makala, Interesgarria, Bai, egia esan, bai? Interesgarria. Egia, askotan gertatzen zaidala, pentsatzen dudanean zintzuk dian ere aktore gogokoenak beti datozki dela burura emakumeak, gizonak baino. Osa, super kurioso. Bai, begira. Eta askotan ikusten ditudanean pertsonaiak beti gainera gertatzen zaidala, bai, emakumezko pertsonaiekin. Orain blokeatuta. Ez dakit, igual, erantzun dezaket bukaera. Bai, jakina, bai. Gero gogoan izango dugu, ez, lasai. 13 minutu dituzu arratsaleko 6etara bitarte. Aize presio. Oianaren galderak erantzun eta pentsatzeko. Eta bitartea pentsatu, gaixua. Bai. Amaiaren galderaren aurretik Obabakoak aipatu duzu, Kalisto Bieito zuzendaria aipatu duzu, eta ez da berarekin lan egiten duzun lehen aldia, edo aldi bakarra izan, azken aldian erresumarekin aritu zarete, gainera aktore asko berdinak zineten, edo ez? 10 aktore holtza gainean izan daiteke, eta zukiten zenuen Enrique Seigarrenaren pertsonaia. Kontatu pixka bat, zein zen Enrique Seigarrena, obra hau, zer izan den zuretzat? Netzako prozesu hau gogorra izan da. Resuma izan da, Shakespearen errege ezberdinak, hor nahaztuta, eta, Enrique Seigarrena izan zen, txikitateik erregea izatera tokatu izan zitzaion gizona, bere aita bera 9 hilabete zituenean hil zalako, orduan bera txikia izan zanean bere osaba batzuek erreinuaren
jabe egin ziren. Eta, bueno, bera nik uste Ingalaterrako erregeen barruan, errege izan ez nahi zuen bakarra izan zela. Osa, denak tronuaren gatik hiltzeko presegon ziren, baina hau ez zuen errege izan nahi. Orduan hori izan zen bere tortura. Eta berak, edo zer gauza egingo zukeen, beste edo zer gauza egiteko, mendian egoteko, minutuak zenbatzen, berak zeukan oso bakarrizketa polita esaten zuela, berak zenbat emango lukeen mendiaren puntan egotagaitik, ardiekin minutuak zenbatzen, orduak zenbatzen, baina berak ez zuela errege izan nahi. Baina tokatu zitzaiola errege izatea, eta egon behar zuela hor, eta bitartean denak besteak hiltzen, tronuan egotagaitik. Egia izan dela prozesu zaila, justo tokatu zitzaigulako pasan urtean, COVID-aren olatu guztien barnean, oso entzegu gutxi izan genituen, izan zandana oso atropeiatua, denbora gutzirekin. Orduan, izan zandana, bueno, atera bar izan genuen lana oso denbora gutzin, eta, bueno, egin genuen, izan genuena, ekipo guztia. Gero egia da izan zala oso, eukin genuen jira Espainia guztitik, bukatu genuen jira Kanarietan, eta egia da olako antzeslan potente batekin, Jose Maria Pourekin, 11 aktore, Arriaga Antzokiarekin, egon ginen hilabete bat Teatro Espainolen, hor Mataderon, hori izan zan zoragarria dana, baina egia prozesua izan zala, justo, esan dudan, nentorren komedia zen titulotik, izan zala prozesu zoragarria hor, egunero, ez dakit zenbat ordu lanean, eta izan zan como justo kontrakoa, superatropeiatu orduan izan zan, gogorra, ez genuelako euki lan egiteko denborarik, baina, bueno, horrela da bizitza. Batzuetan horrela tokatzen da, ezta? Baina, bueno, urtea, kompetentzia ofizial ere izan duzu, justu gara jauetan ere, ez? Horrek emango zizun... Justo hori izan pandemia aurretik, gelditu zan pelikula pandemiagatik, bueltatu ginen pandemia eta gero, baina, bueno, hori izan da bizitzako opari bat. Kompetentzia ofizial, Penélope Cruz, Antonio Banderas eta Óscar Martínez, osea... Gustora egin duzu lan hori. Hori izan da... Hori izan da nire oparitxoa, bai. Bueno, begira, ongi etorria opari hauek, ezta? Bai, eta Nagore Aranbururekin. Bai, Nagore Aranburu ere. Bai, hori gara biak mano a mano. Bai, hori izan da oso polita, oso polita. Izan dalako, osea, betidanik amestu izan duan gauza bat, nik ezaten nuen. Osea, netzako Penélope Cruzekin lan egitea izan da amets bat txikitatik. Eta esaten nuen, noizbait lortuko dut amets hori. Eta lortu izan dut, eta holako gainera proiektu batean egotea, eta gainera nola aldu nintzen proiektu horretara, oza, aldu nintzen casting gabe, oza, zuzenean, casting zuzendariek aurkeztu ninduten zuzendariek baietzen zuten, sartu nintzen pelikula horretara, gainera oso aktore gutxi egon den, ez dakit, super esperientzia polita. Peneloperekin egitea ametsa, eta zure txikitako amets hori Leonardo bezala, ez, antzesteaz bizitzea ere, gauzatu duzun zerbait edo gauzatzen ari zarena, ez? Hortaz bizitzara? Bai. Ederra hori ere? Bai, gainera kanpotik entzun zaitu denean, esate dut, como, joe. Bai, gero bizitzen duzunean, ez? Bai, ez zara inbeste jabetzen, ez? Bai, ez zara jabetzen, baina kanpotik entzute duzunean, esate duzu, como, joe. Bai, begira. Bai. Eta oraintxe Sagastitarrekin zabiltzate. Bai. Bueltaka, Joseba Paolaza eta Ainhoa Etxeberriarekin. Hemen, asteburu hontan ez duzu emanaldirik euskaraz? Eta orain esango dit baietz, eta esango dit, kaka, zertako galdetu dut. Urtarrian bueltatzen gara bai. Urtarrian bueltatuko zarete. Noiz baita aipatu izan dugu, hor badaude, Josebaren alaba aurdun dago, eta seme edo alabari jarriko zaion izen edo abizenaren inguruan aitana edo amarena hor hasten da, baino... Hori da, Ainhoak abizenak aldatuko ditu, eta claro, Joseba Ainhoaren aita da, eta Joseba da enpresaburua, eta, bueno.
eta berarentzat Sagasti abizenak dauka importantzia bat, bere herrian gainera Sagasti abizenak eukidulako importantzia handia, eta berarentzat abizen aldatzea hori da, kriston traizioa, eta horren inguruan doa antzeslan osoa. Eta hau bai, izaten ari dela opari handia funtzionatzen ari delako super ondo, eta Ainhoa eta Josebarekin lan egitea izaten ari da zoragarria. Bai. I el vent s'emporta tot l'horitzó. Si pogués fer-me escolta i amagar-me a la platja per sentir sons i talls del passat, d'aquell vol d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i Gustatuko litzake ea bi galdera hauek egiteko denbora ematen duen. Alde batetik nola prestatzen dituen hau aktore askori galdetu diet, baina iruditzen zaidalako bakoitzak ere bere moduak eta dituela, ez? Eta hori bide honen magia ere epizentroa dela, ez? Hori da. Pertsonaiak sortzean nola egiten duzun lan? Nola sortzen dituzun zuk egiten dituzun pertsonaia ezberdinak? Baduzu ohituraren bat, baduzu gorpuzkeratik, ahotsetik joateko ohitura, sentimendutik, musiketatik inspiratuta, ez dakit. Hasieran nahiko libre noa, ez noa saiatzen naiz esargabe joaten, entzeguetara, eta gustatzen zait zuzendariei asko entzutea hasieran, eta hor janzten noa pizkat, eta gustatzen zait asko gorputzarekin lan egitea. Bai, eta gorputzarekin gustatzen zait sortzea. Gero bai asko gustatzen zait arroparekin. Bai, arroparekin behitu adibidez, txorrada bat da, baina Sagastitarretan rasta batzuk jazten ditut, eta rasta horiek emate didate pila bat. Eta bai, gauza fisikoek asko ematen didate. Bai, eta saiatzen naiz beti fisikoki, bai, imaginatzen dut bai ahotsa ordua lapakean, bai. Eta beste galdera, hau irakurri dut edo ez dakit entzun egin dizudan elkarrizketaren batean. Eta uste dut zure txikitako esperientzia haiekin ere lotuta dagoela, ez? Esaten duzula, edo esan duzula, gizartak askotan ez digula uzten triste egoten, eta antzerkiak igual txikitatik ematen zizula aukera hori lena esan duzun bezala, emozioekin jolasteko. Hori da, mundu honetatik gehien erakartzen zaituena, emozioekin jolasteko aukera hori, aske sentitzea akaso? Nik uste baietz, eta badagoelako denbora nik uste bai gelditzeko, entzuteko, bai, nik sentitzen dut, bai aske sentitzeko, bai, nik uste dut badagoela leku aske sentitzeko, baina nik sentitzen dut orain bebai, igual orain gauden munduan, ez dagoela denbora igual gelditzeko, adibidez orain baloratzen dut pila bat zinemara noanean, ez? Mobila matatzen dudalako, ez nagolako, adibidez etxean nagoenean, nago mobilarekin pelikula bat ikusten, eta daukat mobila ondoan, baina ja, antzerkira noanean adibidez hor dago, ez? Eta orduan hor egon bar zara, eta ja ikusle bezala ja ez estenatoki gainean nagoenean, baina ikusle bezala bebai hor egon bar naiz. Eta gainean dagoena ikusi behar dut, eta ez dakit, bai, jartzen hau bebai beste ja ez bakarrik aktore bezala, baizik eta ikusle bezala bebai, nik uste dut kolokatzen hauela bebai, bueno, ez dakit,
entzule bezala, baina entzule, bakizu, ez? Bai, ez bakarrik hor nago, baizik da behin benetan jaso Bai. eta sentitu Bai, azkenean. eta nik uste dut bai behar dela hori, ez? Gelditzea hor eta bueno, bai. Besteak ikustea. Orain batzutan egar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Betirako ez da denbora nahikoa eta betirako ere ezin bigarren kafearekin jarraituko dola berri elkarrezketatzen, arratsaldeko 6ak bueltan ditugulako eta denborak salbatuko du Koldo. Bai, hori erantzun batetik ez baldin bada 20 segundutan erantzun emateko gai zarela, Koldo. Badukat. Ai ba! Bota ba. Beitu, dudatan egon naiz, baina bakizue nor datorkit burura. Nicole Kidman. Oh. Bai, eta asko miresten dut Nicole Kidman. Eta gainera oso kritikatua den emakume bat da, beti bere aurpegiagatik. Eta iruditzen zait dela kriston aktorea, beti egite ditu kriston pertsonaiak, beti inoiz ez dago gaizki, eta iruditzen zait miresgarria beti bera den bezalakoa. Bagoaz Koldo Labarri mila esker, Oiana Maritorena datorren ostegunera arte goiurez izazu bihar arte eta zuen zule bihar hemen 4:05 bigarren kafean, naiz erratian, arratsaldeona pasa. Aio! Keep calm and bigarren kafea.